Josu Calvo musikari ezkutatzen da Hiri galduak egitasmoaren atzean. I exekutibo taldeko kidea, bakarkako bidearekin berri dio, 8 kantuz osaturiko Paititi disko argitaratuz. Musikalki, pop rock kantu freskoa jorratzen ditu. Guk bertatik ezagutu nahi izan dugu. I exekutibo taldean aritzen zara jotzen, 5 urte emango dizue talde bezala, 2 disko argitaratuak, baina azken hilabetetan zure bakarkako egitasmoa prestatu duzu, Hiri galduak izenpean, bai eta disko bat kaleratu ere, ez? Nondik sortzen da diskoa egiteko nahia? Bueno, azkenean geneukan egoerak bultzatuta atea de disko hau, ez? Pixkat exekutibo gaur egun aktibo gaude, baina lokalak ez daude lokalik ensaiatzeko, beraz, etxean nituen abesti batzuk errekuperatzea eta prestatu nituen akustiko formatuan, eta disko hau da, lan horren emaitza, ez? Diskoa, suposatzen du, zure etxeko egongelan egin duzu, zure etxeko sofan, gitarra akustikoa eta hotsaz, ez berdintasun ditu taldearentzako egiten zenitun kantuaz. Estrukturetan egia esan, nik uste dut diskoa entzuten duena kohartuko dela egilea berdina dela. Bakarrik, estilo aldaketa bakarri dagoela. Baina bai egia da, bakarka ibiltzeak egiten duena da flexibilitate bat eman, ez? Azkenean zuk hartzen dituzu erabakiak, ondo edo txarto, baina ez daukazu beste taldeko norbait, alderdi batetikan bentaja da eta beste batetikan desbentaja izan ere, beste taldekoek beren aportazioak gelditu egin dira, ez, bakarka zaudenean. Baina, nik uste dut erabatea edo bestea, ideia ona izan dela aurrera segitze hori, ez, nahiz eta akustikoan izan. Zure izenean jardun baino, nahiago izan duzu, egitasmoari izen bat jartzea, Hiri galduak. Bai, hori da, azkenean izenaren asuntoa etorri da erabatea edo bestea flexibilitate bat emateko proiektuari, ez? Hasiera batetan nik grabatu de diskoa, kolaborazio batzuekin, baina ideia da kontzertu edo evento handiagoetan jotzeko aukera egonez gero banda batekin joatea. Beraz, hori ikusita nahiago non izen egoki bat aukeratzea, banda baten izena, bakarlari batena baino, flexibilitate hori emateko horrelako evento batetan edo gaurko evento hontan enkajatuko lukeen izen bat, ez? Esan dugu, kantuak zure etxean sortu dira, gitarra akustikotik, beraz, printzipioz dino akustikoak dira, gero diskoan jantziagoak datoztenak, eta giro nahiko poperoak, batzu folkera ere eramaten dute, inditz ez dakit erabili daitekeen diskoaren kantuain bat definitzeko, zu nola definituko zenituzke? Nik definitzen duten eran abesti akustikoak dira, ez? Izan ere, 8 abesti hauetan nik uste dut nahiko subestilo bezala ikutzen direlako, ez? Adibidez badago abesti bat, wizard toke bat daukana, beste bat melosogoa, beste bat pixka rockerogoa, beraz musika akustikaren barnean ikuste dut, abesti desberdinak, estilo desberdinak ikutzen saiatu gehala, ez? Geneukan elementuak kontutan izan da, ez? Diskoa garabatzerako Luberri estudiotara jo duzu, zure kantu biluziak bandarekin lagun dituzu, diskoko 8 kantuak banda dute lagun, bateria, bajua, beste gitarra pila bat ere sartu dituzu elektrikoak, akustikoak, pila daude. Zergatik jantzi dituzu kantuak? Ideia lehen esan duten bezala zan abestiak, flexibilitate hori ematea emanaldietarako, ez? Eta gero esatea daukat abestiak gitarra akustika eta ahots batekin soilik oso abesti potenteak eta onak izan behar direla jendeari edo zuri egileari gustatzeko, ez? Beraz, erabaki nuna izan zen abesti guztiak maketa batzuk ateran ere kabuz eta gero kolaborazio batzuekin abestiak erabatetara edo beste batetara potentegoak erakutsi publikoari, ez? Pixkat ideia hori izan. Irailean lehenengo aurkezpenak egingo dituzu,
eta hor bakarka arituko zara, kantuak, diskoan duten moldaera ezberdin batean joz. Bai, hori da, azkenean hasiera batetan bakarka ibiliko naiz, formatu akustikoan, gitarra eta hautsarekin soilik. Eta, bueno, kontzertuak ateratzen diren heinean, bai saiatuko naiz beste elementu batzuk sartzen kontzertuetara, ez? Beste gitarra bat, arregloak ere sartzeko, kaja flamenko bat, ikusiko dugu, ez? Pausoz pauso jungo gara eta aldan letra onanekin, ez? Diskoa entzundarkoan, aipatu egiteken gauza bat, ahotsekin induzun esfortzua, ez? Ahotsak hor daude, baina melodia diferentea daude, zuk zeu ere zure ahotsarik korak egiten dituzu, landu duzun aspektu bat da, ez? Bai, pozten naiz hori esateaz, zati izan ere, kasi ahotsa izan da, grabatu dugun diskoa eta kontzeptua kontutan izan da, ahotsa izan da oso instrumento bat asko landu deuna. Nik esango nuke gitarrak eta beste elementuak baino gehiago. Azkenean estilo bada non ahotsa ondo sartu behar dana, ez beste estilo batzuetan bezala, eta hor esfortzu bat egin dugu arregloak egokiak izan daitezen, ez? Ahotsak izan daitezke puntu bat, beste puntu bat, hitzak. Asko kostatu zaizu hitzak idaztea disko honetarako? Bueno, 8 abestietatik bietan Jon Pinillosen kolaborazio eukidet, exekutibo nerekin baxujole moduan ibilitakoa. Eta beste abestietan, ondo erreflejatzen da, bizitzan eduki ditu da momentu hortan, maiatza, ekaina inguruan eduki dudan situazioa, ez? Abesti batzun letra nahiko ilunak dira, pertsona maitatu baten, hil zana eta horri buruz, eta gero pixkat eman nahi izan dio aspektu positibo bat, non horrelako egoera latz bati nola buelta eman eta nola era positibo batetan, ez? Pixkat iluntasun hori, argitasun pixkat erakutsiz letretan, saiatu geha behintzat. Diskoko beste kantu asko ordea bidaiatzera animatzen dute, ez? Igual gidatzeko eta mundua ikusteko letra proposak esaterako Kalifornia, ez? Saiatu naizena izan da diskontarako ere egiten letra batzuk pixkat ohitutan egona baino diferentegoak, ez? Agian batzutan ez dakit zinematografikoak esango genezake, ez pixkat egoera batzuk deskribatzen tema edo gauza bati buruz hitz egiten egon beharrean, ez? Eta Kalifornia pixkate bai da, pareja baten egoera komentatzen dona, nola iesaldi bat, zirkustantzia batzuegatio, eta saiatu naiz pixkat innobatzen, estiloak horrela eskatzen zuelako, ez? Hemen Euskal Herrian, zein taldeekin o zein bakarlariekin gustatuko litzaizuke konpartitzen eszenarioa? Nik uste dut estiloak kontutan izan da, Izaki Gardena gaur egun nahiko estilo esan genezake parejoa edo eduki zezakela. Oain adibidez badago beste talde bat, Norgen nahikola estilo, badaude talde batzuk horre nahikola estilo akustiko eta garbi eta soinu goxo horiekin ibiltzen dianak, baina egia esan ez naiz ez dara izten, ez? Esan nik uste dut musikaldean bai dala proiektu bat nahiko finkatua bere nitxoa daukana, musika goxoarena, baina, esan dut, horrelako talde popero edo garbiekin ikuste dut ondo enkajatu dezaken estilo badala, ez? Diskoa kalean, orain datozen hilabetetan, gitarra eskuan, hiri galduetan barneratzea tokatzen da? Hori da, azkenean diskoa ateatzearen arrazoia hori da, ez? Pixkat, nik uste dut horrelako historiatak gustatzen zaizkio nahi, gustatzen zaiola zuzeneakoak ematea, ez? Eta azkenean diskoa da, eskusa bat ateratzeko eta, zure etxeko saloian egiten dituzun abesti horiek beste batzuei erakusteko eta, gustokoa badira ondo eta bestela ere bai, ez? Azkenean ondo pasatzeko gaudeta. Ederki Josu, esteneotan ikusten gara? Oso ondo, mi esker Koldo, ondo segi, bai, venga.